ez dago etorri gean olako egoldi garbil hori, ez? Ez, pixkat moteltzen aia eguraldia, bueno, goiz partean bederazitardiak amarrakaldera ere lainoa bazen hor itxaso inguru horretan, baina egia esan orain nik esango nuke haize indartsuago da dabilela, eta horrek eragina izango du seguruenek hirugarren txandan. Eta hirugarren txanda horretan, zeintzuk arituko dira, hortxe begibistan dituzuen ontzi horiek kostape joango zaigu lehen kaletik, Zumaia Getaria bigarrenetik, Orio izango da hirugarren kalean eta laugarrenean Jose Luis Portaren kuadrilla, hau da, La Marinera. Epaia azken baimenak edo aginduak eta ematen patroiekin hitz egingo du, eta patroiek askotan beso altxatuta edo danalakoa baiezkoa emango diote, eta orduntxera bat beharko du guretan dagoen epaiak noiz eman behar duen irtera. Momentuz itxaran egin beharko dugu, laugarren kaletik itxura batean La Marinerak alde egin duelako, ez tatxata antza ez du behar bezala hartu patroiak, kasu honetan Asier Zuinagak. Hor ikusten dugu ontzi bat, ez? Ontzi bat dago, alaxe da, ontzi bat dago hor estropada ere moan, erdi-erdian gainera, lotxik gabe, antxe sartu da. Dirudienez, bueno, hau honek ez dakik gaur hemen lekeition estropada jogatzen ari girela 12 ontzi horiek, eta hortxe lasai patxada sartu da estropada ere moan. Epaia joan zaio, Sandio Mesedes hortik alde egin berdula, ala segindu, eta minutu pare bateko kontua izango da. Bitartean Orio ikusi dugu, hortxe Oskar Rodríguez, orain Castroko Asier Zuinaga, La Marinerako patroia estatxa behar bezala hartzen, eta hortxe pixkanaka lerrokatzen hasiko dira lau ontziak, eta nik uste, teorian bintzat, hau edo ala, esan beharko dute, hau izango dela txandarik politena edo ez duena. Gero, itxasoak beste zozer agintzen badu edo kontrako agintzen badu, hori beste kontu bat izango da. Martxan dira, abiatu dira, lau ontziak, 5 segundu oraintxe, gogoratu dezagun kostape, lehen kaletik, bigarrenetik Zumaia Getaria, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Castro, La Marinera. Laurak ere, garaipenaren bila, oraintxe aurreneko 20 segunduak, pare-parean, puntua jokoan daude, ligako puntuak, zer esanik ez, Lekeitioko edo BBK El Correo bandera ere jokoan dagoela, eta dirua ere bai, eta hori ere beti kontuan hartzekoa da, ez bandera eta puntuak eta besterik ez, dirua ere ondo datorkie denei. Dirua eta ospea ere bai aurrera. Bai, izan ere, hirugarren txanda eta txanda nagusi hau, jokoan dela aprobetxatuz, bigarreneko txapeldunak eta norketaki, azkenerako egin duten denborarekin Urdaibaik zer lortuko duen. Hemen txari da, orain ere paper artean Anton Uriarte, Urdaibaiko delegatua, eta Anton, 20 minutu eta 8 segunduko denbora izan da zuena, eta pentsatzen du pozik egoteko moduan zaudetela, ezta? Bai, pozik ez... Además, burutxo gabitzen, Santurtzin be hirugarren txun, da no petxote, ekipo burutxo daula. Castron egin zuen hirugarren, han baino egin zuen ikurrein hartze Castron, bai indozko nahi zikan bizozko momentu baten, da argi batu gehizen be hirugarren postorako. Ata euskun zentesima, 8 zentesima, Zumaizek, da 3 segundo ata euskun Kostapek. Da gaur, pozik hauze, gaur laurren galituko da eusko. Da, hemen laurren gali izatzu guztaten, inori kanpo gali, barrego gali kobiaut izalakon, dauna izitzu azalakuaz. Da, alda guzti estropa garritxak mutile, zegoitxe sortzitzeko asko hilbiko da. Behar bada, bigarren txanda horretan ibiltzeak, aritu beharrak zer egin dizuek kalte, baina sailkapen alatako, ligako alegia eta tira horrek ez du gueltarik, ez? Ez, guke lango estropa, haue punt alagu da, da, klar, guke lango estropa dintzun niku flogotxuek plentzin. Claro, hanik plentziko 8. puestu mi gaitxuz gaur guamen bigarren tandan. Bai, ostantzien bai Castron, da bai Santurtzin, 3. nintzun, 3.
Eskauze, horre kanpotik eskauze. Orduan pozik gauz, gaur estropadie, bueno, nautxako derra. Zegoitxe sortzitzeko hemen kanpuen denpora derra da. Eskerrik asko, Anton. Zeuri. Eskerrik asko Jon Valentziari eta baita nola ez, Anton Uriarte Ordaibaiko ordezkariari ere. Esan dezagun, referentzia bezala, Anton Uriarte berak izan duen lehez, 20 minutu eta 8 segunduko denbora utzi duela Bermeoko taldeak, eta horixe hartu beharko dute kontutan Kostapek, Zumaiagetariak, Oriok eta Castrok. Eta gogoratu dezagun, lehen luze honetan, kanporako bidean Urdaibaik berak egin duela denborarik orain arte, baina Ondarruk 3 segunduko diferentzia edo beranduago edo 3 segundu gehiago behar izan dituela besterik ez. Hortxe izango dira, baina nik uste haizeak ere eragina izango duela 3. txanda honetan. Aldatzen ari da hemengo giroa, hemengo eguraldia eta haize bolada batzuk ere badira, Bai, tarteka haize zakarre pixka bat sumatzen dugu hemen gauden leku honetan, eta nik uste dut, horre alde pixka bat izango dutela, ez? Denak etzai bat edo beste izaten da, horregatik egiten da zozketak eta gauzak, eta horren aurka, borrokatu berra beste erremedioik ez dago, ez? Zugu horri ibilitako gazara, tostetan eta arraunean, eta nik ez da izergaitik, baina beti izaten zaite pixkatze negarrez edo, ez, 4. kalea tokatzen denean, 4. egokitu zaigulako, lehenengoa danean, lehenengoa, baina beti da txarrena. Bai, eta gero hori normalian amaituta geho, ez? Aurretik esaten duzu, ez da horren txarra autoitu, eta gero ikusirik, porrota edo arrauna berbezela ez duzula egin, zerbaitea aitzaki jagotako zaio, ez da hor kalea eta ditu kulpa guziak, ez? Bai, kalea, beti, hoize, bata edo bestea egokitu, hortxe izaten dira gora berak, baina argi dago, bai, olatu pixkat gehiago dagoela. Bai, egoldia muitu eginda pixka bat, zakarro dago, eta hauek, hori mintzat aurka daukate, gero ikusi behar, besteak egin duten denboa eta behena, iak eta elkapenan aurrean dauden, erakustea dakate hori, ez. Kontua da, pare-parean iritsiko dira lehenengo eta 3. kalea, 4. ere hortxe, danak pare-parean, ez dago hor diferentzia handirik, 4:52 denborarik onena, baina danak ere 4 segundutan sartuta Kostape izan du 3. kaletik datorren Oriok egin du denborarik onena, baina diferentzia oso txikia. 4:52 Oriori hartutako denbora, Urdaibaik baino 9 segundu gehiago behar izan ditu Oriok. Eta bada hori bai, zulo desentea, ez da ez erabakigarria, hori aurrerago esango dugu, baina bada bai zulo nabarmena. Ikus ezazue, maniobra benetan dotorea, 4 ontziak hortxe pare-parean, diferentzia eskazak txiki-txikiak, eta benetan gozatzeko irudiak. Orio, atera da aurretik, 4:52, 2 segundu eskazera Kostape, Castro 2 segundu pasatxera eta Zumaiagetaria pizkatatzerago, baina ez dago ez, 5 segunduko diferentziarik lehenengoa eta 4. artean. Bai, Valentin. Bai, Jon. Baten horiek baieztatu baino ez, edo tira, hori bentsat hemen 4 minutu eta 50 segundu eman diote. Bai, momentu bat, Jon, oaintxe jungara zuekin, baina hortxe ikusi dugu, momentu honetan nola dagoen zailkapena. Urdaibai aurretik, 4:54, 4:53, bukartako denbora, eta gero horren ostean badira beste gorabera batzuk, izate baterako Ondarrua 2. 4:56, eta gero hor 4:50, 4:51, 4:52, tarte horretan beste ontzi asko sartuta daude. Beraz izango dira bai, goraberak 3. txanda honetan, aurrera Jon. Bai, eta hemen ere hausnarketa hori egiten ari dira, taldetako delegatu eta denborak hartzen ari diren gainontzako ordezkariek ere. Izan ere, denbora nahiko aldrebesak edo tira, ez dakigu zer ondorioz izan liteken, baina egia da, ustezko favorita hauen artean behintzat, denborak hauetxek izan direla, eta ez dira ez momentuz honena behintzat. Hori eman dioten denbora, 4 minutu eta 50 segundu, 4 minutu eta 54 segundu eman diote Castrori, 4 minutu eta 56, Castro baino 2
segundu gehiago, 6 segundu Oriok, baino gehiago behar izan ditu Zumaia Oriok ez barkatu, Zumaia Getariak, eta 4 minutu eta 55 segundu gutxiago Kostaperi eman diote. Zerrek asko, Jon Valentziaga, oize esandakoa, Urdaibaik denborarik onena, eta Ondarroak bigarrena, eta gero Ortxepi 4 segunduko tartean sartuta, badira 4-5-6-11, baina nik uste barrurako bideo honek gauza batzuk aldatu egingo dituela. Bai, aldatuko ditu eta lehen aipatzen dugun, ez? Eta estropada aurrea doan bezala gehiago aldatuko ditu, ez? Hauek daukaten aurka lehen aipatu duguna, ez? Haizea gehiago dagola, hegoaldia pixka bat, zakartu zikindu egindula eta hori, arerio hori aurka daukate, ez? Hala zeda bai, haizeak gero eta indar gehiagoz jotzen du, baina eta ikusazu hor, hortxe erdi-erdian, nola doazen lehenengo eta bigarren galeko 11ak, eta hor txepeste ekin konparatuta zugo ederra utzi dute, ez da hitze hor babesaren bila edo bakoitzako agize bere bideari edo egokien iruditen saioan bideari egiten dio, baina argi dago hor tartean zulo handia dagoela bigarren kaletik 3. Agian Zumaia Getariak pixkat babesaldera egin duelako. Bai, eta horre tartean kalean aldea bezain txikiagoa denboran. Lau taldeak nahiko parekatzuta daude, ikusten da zertxo bat Orio aurrea, baino bigarren kaletik Zumaia Getariak ez du amurre ematen, Castrokin batea, eta Koistapere momentuz lehenengo kaletik badirudi baga hartuta zertxo bat aurre egiten dula, eta hemen nik uste dute pixka bat denborak eta aldatu egingo die bigarren maniobra honetan, ez? Hortxe dira baliza hoien bila Kostape ari zaret ikusten hor bekaldean, baina bere ondoan eta gertu ere Zumaia eta Orio, atzerago Castro agian ontsi ikusiko dugu ze diferentzia dagoen 4-11 artean bigarren ziaboga honetan, ematen du Oriok egingo duela maniobra lehen tokian, baina zaila izango da. Zein arituko den, Kostape eta Zumaia hortxe dira. Oriotarrak hasi dira maniobra hori burutzen, baita Kostapekoak, baita Zumaiakoak ere, orain txirurak batera esango nukenik, eta pixkatatzerago Jose Luis Kortaren kuadrilla. Ez dut uste hor nik euren artean ez da segundu bateko diferentziare izan denik, baina zoragarria penetan bigarren ziaboga hau, hala ere, ematen du Zumaia Getaria pixkata zerago atera dela, pixkat motelago atera dela, Oriok berriz ondo ekin dio, eta Kostapek ere bai. Eta hor ikusten ditugu olatuak gero eta ondiagoa dirala, eta eguraldia itsasoan aldatzen ari dira, pixkat sakartzen ari dela, eta horrek eragina handia izango du. Esan bezala, 9:44 buelta horretan 3. Bai, eta zertxo bat Castro atzeago, ez? 8 segundo atzeago, eta ikusten da orain maniobronen ateran aldeak handitu egin dituztela. Orain arte laugarren kalekoak beren txanda irabazi egin dute, oso lan ona egin dute, baina guain eguraldia sakartze horrekin horre aipatzen zuen Urdaibaikoak barruko kaleak bat eta bi eta horiek ziela honenak, eta oraingo txanda honetan hori ziurtatu eginda, ez? Eta Castro hor dijoa bere buruan aurka eta bestean aurka borrokan, ez? Eta borrokoik handina dudarik gabe beste 3, ez? Bai, eta esan dezagun, bestalde, ez dutela Urdaibai eta Ilunberen denborarik hobetu. Begira, momentu honetan saikapena parkatu joan hausi izango ditzateke Urdaibai, Trintxerpe eta gero 3. txandako hirurak, Orio, Kostape eta Zumaia Getaria. Eta Donostiarraun 7 segundura, 6. Bai, Jon Valentziaga aurrera. Bai, izan ere, denbora estua ikusten ari gara, Kostape eta hori denbora berbera eman diete epaileek, 9 minutu eta 54 segundu bat gehiago Zumaia Getariko untziari, 9 minutu eta 55 segundu, eta Castro hori 10 minutu eta 3 segunduko denbora eman diote. Eta gure alboan dugu, hemen halako denborak ikusita, jakin nahi izan dugu, kuriositateare piztu zaigu eta diruak eta apostuak eta horiek nola diren, eta hemen gure alboan apostu kontuetan aritu den Altuna lagunatuko. Eta jakin egin nuke, lehenik eta behin eguerdian zuri. Atera dut lehen da biziko
Kostape 3 segundo baiet, da geho joa 7 baiet. Da geho onda San Pedro aurreneko 3 baiet, eta baide frakaso. Joan ekusi beharko batzen kontan gertatzen da, beste okin. Da hori egin berriz gaur, hori gehatu zaio gaur, esatean bezala, puntoi aparte, ino garatxaten de. Da horrei de bentaja matez ez zaion zerbait, baina esate bateako hori egin eta trabizik kruzatu bate. Dena indien pixka egin indien. Kostapegin, Kostape, lehen da biziko Kostape 3 baiet, da geho 7 da. Kaletan diferentzia hola ez da hola jendea izan hemen, gora berak eta okitzu beharko du, gora beroin nola erabakitzen hemen. Eta mugimendu handia egon alda, diru aldetik eta? Hemen Castro eta batzuk etorri eta hortxe, gaina horreta hola burrunda hondik. Hemen burrunda zeako da, kontxako. Bueno, alare baten bat poltsikoak emajo usteta, joango da hemendik. Ez da hemen, asko ez da ustutzeik hemen, gaur hemen zehar, jende bazkalteko da hola jokatu. Ederki, eskerrik asko. Bale, agur. Eskerrik asko Jon Valentziaga, Altuna jaunak ere jakin badaki ondo gainera, nondik nora doazen arraun kontuak, hortxe biltzen delako, saltza guztitan eta, aposto kontu horietan. Gaur, ala esan du berak behintzat, ez da poltsikoa usterik, baina ustu hori bai dana ustu beharko dute eta eman beharko dute arraunlariek uretan dauden 4 kuadroiek garaipena lortu nahi badute. Bai, lortu nahi badute eta hor daudela beste txandakoak egindako denboa, ez? Urdaibai eta gainekoak horre ikusi da zailkapen oraingoz provisionala Urdaibai aurretik eta esan duguna, ez? Hegoaldian aurkakoa daukate orain eta lehia estua eta beti esan duguna, ez? Orain arteko estropadak ligan zehar Castro Koistapek eta Zumaia Getariek irabazi du eta gaur beste baten ordua izango da eta agian Urdaibai, ez? Agian Urdaibai, agian Oriorena ikusiko dugu, baina oraintxe bertan ikusi ahal izan duzue, alde batetik lehen Kostaperen erritmoa, 37 paladakoa, eta orain berriz Castrorena 33koa. Horrek zeraz nahi du, Jose Luis? Pixka bat ni uste dut Castrokoak amurre manda jongo direla, eta agian horre aurkako baga baten momentu horretan eta hartu diote, eta nik uste dute pixka bat, etzila hartu eta ez dut uste barruan arazo horik izango dutenik, baina ez da erritmo jatorra, ez? Gero ikusi behar da erritmoakin ere neurrian arabera, ez? Bakotxa bere neurriak ibiltzen ditu, hor zentimetro pare baten gora berak, eta baino ez, ikusten da nahiz eta neurriak desberdinak izan erritmoa hor dela, palada bat bin aldea bakarri biltzen dutela, eta Castro oso erritmo makala edo motela darama, ez? Lehen kanaletik pixkat aurretik datorkigu Kostape, 15 Kostaperen denbora. Hori jona izango dori, Bai, alaxe da parkatu, hori horrena. Bigarren denborarik onena Zumaia Getariarena, gero zera Kostaperena eta gero hartzetik Castro. Beraz, 9 segundu kendu dizkio Urdaibai hirugarren luzea honetan hori. Aurretik dugu, sailkapen nagusian une honetan Urdaibai. 15 eta momentu honetan hori izango litzateke bigarren. Nik uste ezazo bitxartean maniobra hori, eta nik uste Jose Luis aizeak eragin izango duela, edo izan duela, hirugarren txanda honetan. Bai, dudarik ez dago, denboak txarrak bigarren txandan egin dutena, baino txarrauak egiten nahi dira, ziaboga guzitan, maniobra referentzi jator guzitan, eta lehen aipatzen genuena, horrela jarraiturit Urdaibaik eramango du laugarren ligako jardunaldi hau lekeitiko bandera hau, ez? Hori, hirugarren eta azken maniobra honetan 9 segundon aldea dauka Urdaibaik hori joekiko eta ez dakit, gauzak asko aldatu berdie, arraun asko egin berda azken luze honetan, ez? Bai, Valentin. Bai, aurrera, Jon. Hemen 10 segunduko denborak eman dituzte, Orioren denbora 15 minutu eta 10 segundukoa izan da. Zumaia Getaria eta Kostaperena, berbera, 15 minutu eta 20 segundu, eta 4 segundu gehiago eman diote Castrori, 15 minutu eta 24 segundu. Horixe da bai guk emandako zera, azken sailkapena edo azken denbora, hirugarren ziabogan aurrekoak kontutan hartuta, lehen esan dakoa, Urdaibai izango litzateke lehen tokian, hori bigarrenean, Trintxerpe hirugarrenean, Izuntza laugarrenean, Donostia Arraun bosgarrenean eta seigarrenean Ondarrua. Beraz, Kostape, Zumaia Getaria eta Castro,
hoien atzetik dira une honetan. Eta ganera zai esango dute aurrera egitea, nahiz eta diferentzia esan handi-handiegia. Bai, lehenengo txandako hiru taldekideak Izuntza, Arraun eta Ondarroa, hor lehenengo seiretan kokatu dira oraingoz, ez? Bai, 15 egin du Izuntzak hirugarren maniobra horretan, eta 15-20 Kostapek eta Zumaia Getariak, eta 15-25 Kastrok. Den, izan duzuen hor behin-behineko sailkapen horretan. Laugarren luze honek ere zerbait nik uste argituko duela, barrurako bidean lehen ere denbora hobea egin dute, eta hori bai, diferentzia 9 segundukoa Urdaibairen alde. Ikusiko dugu laugarren luze honek zer ematen duen, eta norantza doan gaurko bandera hau, edo Bermeo aldera, edo Orioko agintxoek eramango dute. Bai, Valentin. Bai, horrea Jon. Bai, izan ere, gure alboan Orioko delegatua, gaur delegatu lanak egiten ari den Jose Ramon Garate, eta ez da gehit ba, ez dago motibori behintzat pozik egoteko, ala momentuz, Jose Ramon. Bueno, ez, pozik egoteko, bai, bere estropakin ikusten neiz ondo ideala, aurri hartu bela eta ondo ideala. Dana dela, bueno, lehenengo bigarrengo tandako Urdaibaiekin, harrek estropa oso nahi du eta harrekin daude. Txandonetan bai, badirudi aurretik nahikoa nabarmen gainera, baina Urdaibai, bigarren txandan zizeko esan bezala, gaurkoan mentzat estropa galante egin duena. Bai, estropa galante egin du, eta, zesan guztiot, guguriak egin ondo egia, eta gure preparazioa ematen egia aidan bezala, eta bere garaian, nik uste etorreko jala garaipenak. Eskerrik asko ba. Eskerrik asko. Eskerrik asko Orioko delegatuari, eskerrik asko baita Jon Valentziagari ere, eta bitartean uretara jo behar dugu, antxe dugulako estropada bizi-bizian, baina Oriok irabaziko du hirugarren eta azken txanda hau, ganera diferentziarekin irabaziko du. Zumaia Getariak ez du oraindik amore emateko asmorik, agian lau ontziren artean gainera Zumaia Getaria bera dugu Jose Luis nolabait izateko teknikoena edo gehiago lantzen duen teknika hori, baina indarrak balio du orain azken metro hauetan. Bai, indarra, eta hori, dauden baga pixarroiek eta haizean eraginare aprobetxatzea, Zumaia Getaria oso konten zegoen baga hoiekin eta popareko olatu hoiekin ontzio oso ondo joten dela, dudarik gabe Arrauna eginda, baina hemen nik uste dute izugarrizko erakustaldia ematen ari dena Orio taldea da, ez? 10 segundon aldea balin batzun, orain 20ko egia badu, ez? Azken metroetan, jakin dezagun Urdaibairen denbora hobetzen duen ala ez, 20 bat, 20 bi. Bai, hobeto eta Urdaibairen denbora hobetu du Oriok, zoragarria Oriotarren azken luzea, zoragarria benetan, orain Zumaia Getaria ari da iristen, hirurak ere hortxe elkarrekin esango nukenik sartu dirala, 22 eta 26 bigarren kaletik aritu den Zumaia Getariarentzat zoragarria Oriotarren Garate jaunak ez duenez itxura baten esperantza handirik, baina egia esan behar dugu, zoragarria gizon hauek azken luzean egin duten lana. Bai, hori jo izugarrizko lan egin du, azken luze honetan esaten genuen, itxasua eta haize pixka bateke haizea zakartu duen horrek, lehen aurka izan duten guzilekin, orain mesede egin dio, eta haizean eragina eta dudari gabe prestakuntza, hori jo izugarrizko estropada egin du, Urdaibaiekiko estropada guzian maniobra guzitan atzetik jon, eta azken luze honetan izugarrizko aldea atera du hori jo, maizotasun handia erakutsi du, eta hori jo aldera junda lekeitioko bandera hau. Begira Jaun Andreo, hirugarren luzean Urdaibaik 9 segundu altera dizkio Oriori, eta azkenean Oriok 9 horiek jan egin ditu, eta ganera beste 6 atera dizkio Bermeoko taldeari. Bai, horrek erakutsi nahi du, 15 segundo hobetu dula hori joke azken luze honetan, eta hori Arraun egin ez da, ez? Haizea bai laguntzen du, baina Arraun egin da gehien bat. Da ganera hemen dana aprobetxatu behar da, itxaso zabalean ari gara, edo ari dira, lanian, eta egoera horri etekin guztia atera behar zaio. Eta azken luzean, harrigarria bada ere, Kostape pixkat bera etorri da, Kastroko beto aprobetxatu du egoera hori, eta azkenean bien arteko, nik esango nuke, segundu bat, hortxe buelta horretan izan dela diferentzia, baina Kastrokoen alde.
Hogei bi, oraindik denbora ofizialen zain gaude, jakina, baina ala Bai, Valentin. hau, bai aurrera jon. Denbora horiek esku artean ditugu, 20 minutu eta 2 segunduko denbora azkenean hori eman diotena, jaun eta jabe gaur, 20 minutu eta 16 Zumaiak Getaria Gontziari eman diote, 20 minutu eta 19 Castrori, eta 20 minutu eta 21 Kostaperi. Alaze dira beraz guk emandako denborak ere, eta lehen tokian esan dezagun, hori esan dugula, hogei bi, bigarren tokian azkenean Urdaibai, hirugarrenean okerezpanago Trintxerpe, izango litzateke hogeita hiru. Santurtzi uste dut, eunenekoak lehenago eman diote hori da, Santurtzeri bai, hogeita hemezortzi euneneko Santurtzik, 82 Trintxerpek, hirugarren tokia bera Santurtzik, laugarrena Trintxerpek, eta hortik aurrera gainontzeko guztia. Baina Erne, izuntza hogeita bat, lehenengo txandan egin du bai. Hemen ari gara batuketak eta egiten eta bakoitza bere lekuan jartzen, baina argi dago lehen tokia hori horrentzat izan dela eta bigarrena Urdaibairentzat. Hirugarrena izuntza izango litzake etxekoa, hogeita bat. Eta gero ja Santurtzi eta Trintxerpe hogeita hiru euneneko aldeak. Bai. Berriz, behin eta berriz izan behar dugu, hori lana pikain izan dela aurrera jon. Bai, eta berriz ere lehenko protagonista bera hartzeragoaz, Jose Ramon Garate alegia, Orioko delegatuak gaur. Bai, ez zuen esperantza ondirik Garatek laugarren luze horretan? Ez zuen bater esperantzarik, eta gu ere ala esan dugu, baina Jose Ramon, gauza nola diren, azkeneko luzean nik ez tegit, arraunean egan edo zer egin duten, baina azkenean irabazi poltsikora. Bueno, esperantza, bai, hirugarren gozeo gan ustez ziala bost atzetik. Egaski espelema dabil, buruz haineiz, baina ustez ziala bost atzetik. Beti dekazu esperantza bat bostot ja jango teian, baina, bueno, ondo indarra honen, baina hirugarren largoare hona indau, Hirugarren largoa hona, laugarren ere bai, eta tira, bueltaren ondorioz, azkenean, garaipen bat, Euskal Ligana, da? Bai, garaipen bat etorria, eta ikusten egan ez bezala urten ligan, iaz bezala, ematen du estropa guztietan, beti irabazle desberdina dela. Iaz okerrezkoa naiz, Santurtzin lortu zenuten lehenengo garaipen garantzitsuen nolabait esataren, aurten hemen prestakuntza pentsatzen dut, beti bezala edo, kontxari begira nola daukazu da? Bai, hori da, helburua guria bakarrik ez danena da kontxa ez da, eta, bueno, poliki, gauzak arronariak eta koplatuz da, bere entrenamendu aldetikan, hori da, enfokia. Eta gaurkoa bakarbi guzteko, haizeak eta bestelakoak garantzerik izan aldute zure ustez? Bueno, guga ontokin nintzat ematezun baiet, nik ez tekit itxasuan ze nola egon baina guga ontokin ematezun arrotzen izala izia bai. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko, berriro. Eskerrik asko Garate jaunari, baita Jon Valentziagari ere, eta hortxe ikusten ari gara, nola hurbildu diren Orioko mutiak bandera hori jasotzeko. Gogoratu dezagun Oskar Rodríguez dugula patroilanetan, izan dugula patroilanetan kanpa horretan, iaz denboraldi herri egin zuen, aurten itxura batean osorik egingo du lan arazoiek eta konpondu dituelako. Nik uste Oriok bandera jasoko duela eta gainera jasoko duela merezimendu osoz, naiz eta Garate jaunak berak onartu eta aitortu duenez, zerak Urdaibaik lan bikaina egin duen. Baina, hirugarren eta batez ere laugarren luzea ikusgarri izan da Oriotarren aldetik. Bai, berak aipatzen zuna, hirugarren luze horretan, amurrez emateak uste horrek lan handile egin dio, baina dudarik gabe hor, kakoa eta errematea azken luze horretan egonda, hor izugarrizko luze egin dute dituzten guziak emanez, eta nik uste inor gutxik espero zuena, beak portzilloan sartu du bandera hau, eta beak Garatek aipatzen zuna, lau estropada ligakoak eta lau irabazle desberdinak, ez? Alaik jarraitu beharko luke ligak, pixkat saltza gehiago izan dadin, eta guk geuk ere gehiago gozatzeko. Argi dago, eta nik ez da behin betiko zailkapena berriz ikusteko aukera izango dugun, baina argi dago Oriok egin duela denborarik onena, 20 minutu eta 2 segundurekin, bigarren zera izan dela Urdaibai, 28 hirugarren tokia Zumaiak Getariarentzat izango litzate 16ko denborarekin, laugarren tokian Castro 19, 20 Kostaperentzat, eta gero hortik aurrera izuntza etxeko taldea 21. Baina hori bai epaiek izan beharko dute, badaudelako hor diferentzia txiki batzuk, esate baterako Castro eta Kostaperen artean, eta hori
bueno, oso garrantzitsua izaten da, ez gaur 7. edo 8. egiteko, baizik eta ligako sailkapenean gero puntuak batu eta kontuan hartzeko. Nik ez dakit Jon Valentzia gaur inguru horretan daukagun eta denbora ofizial horiek jasotzeko moduan dagoen. Bueno, guk bere lan horretan ari gara eta laster batean izango ditugu denbora ofizial horiek. Uste dugu eskuartean ditugunak hala direla, baina badazpadan epaileekin azken alegin bat egin eta ofizial horiek ekartzera goaz. Laster batean izango ditugu. Bueno, minutu bat daukagu haindik zera denbora ofizial horiek jasotzeko eta bitartean egin dezagun laurpentxo bat gaurko estropadari buruz. Jose Luis ere esan daiteke azkenean, horiok irabazi du eta izan dira bai hor denbora edo eguraldi aldakorra izan dugula 2., 3. txandara, baina egia esan estropada nik uste bikaina atera dela. Estropada bikainak atera da eta gehien bat nik uste dut txalotu berdela horiok egin du lana, erakusten ari da taldea osatzen ari direla, adostasun handia idiera lortzen eta gaur itsasoa eta eguraldia itsasoa ez gehien bat haizea jarri duen bezala eta egin duen lana azken luze horien hortan gehien bat nik uste dut oso lana handia egin duela horiok. Bi hitzetan Jon mesedez Orio irabazlearen eta lehenengo 3 taldeen denborak. Ederki, Orioren denbora 20 minutu eta 2 segundu, 2. Urdaibai azkenean 6 segundura eta Paternina Indauz Zumaia Getari alegia 3. 14 segundura. Eskerrik asko Jon Valentzia, hortxe duzu Euskal Ligari dagokion sailkapenak, Kostapek jarraitzen du lehen tokian eta guretzat denbora amaitu eginda, amaitutzat eman behar du gaurko transmisio hau. Eskerrik asko danoi, gurekin bat egiteagaitik, eta lan talde osoaren izanean eskerrik asko hori bai, orain itsasoa utzi eta mendi alderantz egingo dugu. Hortxe mendi maratoiko irudiak ikusteko aukera izango baitu zuen. Gero arte jaun Andreok.